Hau saiatuko naiz jolasten. A ber. Ordun, ai, ikusiko et mazo hau, vale? Dala, saiatuko naizena jolasten, eta... Eta honekin utzeko et. Bai. Vale, ordun. Vale. Song, esan dugu momentuz ez diala egongo, ordan hori kontuan hartu behar dut, ba, bueno. Ordun. Stitch, Rockstar, vale. Shift, bueno, sei bat da, vale? Sei bat da, Shift 4, you may pay for, to, for, ez dakitzen jartzen du, nor? A ver, you may pay for, to play this on top of one of your Stitch characters, vale, o sea, hau, jokatzezu Stitch bate, beste Stitch baten gainean. Osea, como combo item biek. Whenever you play a character with cost 2 or less, you may exert it to draw a card. Vale. Osea, bi baino gutxiagoko bat jokatzen dezunero, exerte edatzen dezu, eta horrela beste karta bat ateratzen dezu. Vale, ados. Vale, orduan, Stitch honek behar du beste Stitch bat. Ez? Eta hemen beste... Ah, vale, hemen dago beste Stitch. Vale, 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 vale. Vale, vale. Dari, kao, esaten un... Da, beste Stitch nun dago. Vale. Olaf. Bat iru bat, bat engatik. Vale, hau da, superrona hasieran ateratzeko eta pa. Pa, pa, pa. Vale, ados. Pascal. Camouflage, bat, batengatik. While you have another character in play, this character gains evasive. Vale, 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 vale. Orduan, honen rolloa da, beste karta bat balin badukazu, ateratzen duzu, osea, hau aterabarazu bigarren turnoan, entiendo. Orduan, ateratzen duzu, eta besteak ez daitu erasotuko zuri, eta orduan horrekin zuaz pak, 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 pak egiten, vale. Gustatzen zaizkit, karta jo gustatzen zaizkit. Vale, ahi naiz, ulertzen pixka bat, ahi naiz, ze Amazonen zentzua. Gero, kao, egia, gero ondo jolastu behar dezu lehenengo, eta bigarrena, mazo hauek daukatena da, errez gelditzaketela. Osa, gelditzen baituzte, krujituko zaituzte. Baina, ez bazaituzte gelditzen, edo, uzten baizute margena, triskantzen dezakezu, baino egia daukatela aukera asko nola dian oso ba, bizitza gutxikoak eraso gaitasun ere murritza daukate, pasake asko atera ditzakezu, bitxo asko atera ditzakezu eta orduan ba, segun zein kontrastatuen jolasten, baino ni askotan horrelako mazak jolastitu delako ni askotan segituen rebentatuta nao esatezu lab eta kasari eginik parte honetan. Tangaro beste partia batzutan bai, atzo irabazin ditun hiru partia segidan, baino baita ere galdu ditut hiru partia segidan. Orduan, bueno. Da oso dependientea igual jolasten dezunaren, ez? Rolioan. Ta gau, egia nola jende asko jolasten duen agro oso popularra izan da nik uste. Hola jende bat, esaten horrela, bueno, pues, la dakian konbatzen eta horrela, pues, ingoet agroren kontrako mazo bat, ez, eta orduan krujitzen zaituzte. Bueno, orduan. You pay one mana less to play broom characters. Vale? Eta, whenever one of your broom characters is vanished in challenge, you may return the... Yay! Oso potentea. Osea, pagatzen duzu mana bat gutxiago brum tipoko karakterak jolasteko, eta aldi berean brum tipoko karakter bat hiltzen dizutenean, edo desagertarazten dizutenean, hobeto esanda, zure eskura bueltatzen da. Wow! Interesgarria.
Osea, ulertzen detenagatik ez dakit seguro, eh? Baina ez dakit, banish ekin ez dakit esan nahi duen hil edo suntxitu. Alegia. Hil izango litzateke borrokan, bale? Borrokan galdu, bizitza. Edo suntxitu izango litzateke karta hori suntxitu. Kau, ezbernia da. Ezbernia da. Isma Alchemist. Whenever this character quests, look at top of the whenever this character quests, look at the top card of your deck. A ver. Orduan, questeatzen duen bakoitzean, behiratu goiko, osea, zure mazoko goiko karta, bale, ados. Put it on either the top or the bottom of your deck. Bale, bueno, sin más. Osea, ikusten duzu karta eta esaten duzu, komeni zait momentu honetan, goian. Ez zait komeni, behian. Eta orduan, pues, aztutzezea karta horretaz, bale, sin más. Bale, ondo gondaiteke, ondo gondaiteke, seguntze karta dan, baina seguntze karta dan, potentziatu ditzake konboak, edo, esan dezakezu ez, hau kendu, eta, bueno, urrengo aldi hartzen zuna karta bat, pues, behintzat, agian ez da super erabilgarria, baina ez da izango, hori ez zenuna ikusten, prena erabilgarria. Bueno, ba, supongo que azpian datorren kartaren araberakoa izango da. Hau, osea, batzutan ondaterakoa, batzutan gaizki aterakoa. Vale. Sweep. Vale. BB, vale. When you play this character, you may shuffle a card from many discard into its player's deck. Hau da, ez duten hau lehertu lehen. Baina Broom da, eta lehen Broomekin dauka combo bat, orduan, vale. Bueno. Vale. Stitch. New Dog. BB bat. Vale. Mickey Mouse. Iru. Bi lore puntu. Eta iru bizitza. Osa, iru mana. Vale. Maleficent. Bat. Bi lore puntu. Vale. Minnie Mouse. Bi mana, bi iru bat, eta mana puntu, lore puntu bat, vale. Hei, vale. Mana bat bi bat, eta lore puntu bat, jartzen du. Support, whenever this character quest, you may add the attack to another chosen character's attack this turn. Vale. Bueno, sin más. Bad vivada, o sea, tampoco tal. Bueno. Der Facilier. Vivad, zero lau, o sea, bastante defentsarako pentsatua. Bueno, jendeak kaka ez emateko pentsatua. Eta challenger, bilau. O sea, barkatu plus bi. Challenger, plus B. While challenging, this character gets 2 points of attack. Orduan, bilau bat bihurtzen duzu, bale. Osa, bereziki, pentsatua defentsarako, baina bilau bat bihurtu dezakezu, eta orduan, pues, bueno, segun zeini, pues, minengo dio, baitare. Bale. Maleficent. Iru bat, osa, iru bat, iru mana, bibi bat, eta cast my spell edala, when you play this character, you may draw a card. Vale, osea, karta bat gehiago hartzen duzu, eta lore puntu bat egiten du, vale. Songs, hauekin ez dakit zer egin behar dan oraingoz. Ez dakit songek momentuz aste batez ez dute funtzionatuko, orduan ez dakit hauekin zer egin, ba, bueno. A character with cost 3 or more can exert to sing this song for free. Draw 2 cards. Hombre,
bastante merkea, ¿eh? Bastante merkea. ¿Ves? O sea, a character with, with cost 3 or more, egon berdi asko. Eta orduan, exerteatzen duzu eta bi karta hartzen dituzu. Bastante ondo etorri daiteke. Be or West. Ka, eske, ikusten, hau askoz logikoa, ba? Askoz, joder, nik esaten duzen, ba, karta daude hemen. Vale, vale, hau logikoa, ba. A ver. A character with cost 2 or more can exert to sing this song for free. Vale. Look at the top. Vale, hau da lehen ikusi dugu. Lau karta hartzituzu, eta, o sea, dekeko goiko lau karta hartzituzu, eta horietatik kan, bat hartu dezakezu, eta zure eskuan jarri. Ah, reveal. Ordun horrek esan nahi du, erakutsi behar dezula. Agian esan nahi du, erakutsi behar dezula. Agian, lau horietatik bat, erakutsi behar dezu, eta gero, zure eskuan daukazu. Osa, bestek badakite zer ze kartadan. Eta besteak, sartze dituzu mazoan azpian, osa, tipo, azkenak. Bale. Bale. Items. Magic Mirror, dala, exert, for mana, osa, two mana, bale, eta gero, exert, eta for mana, draw a card, bale, txemar. Eta lantern. Birthday lights, two mana, exert, you pay one mana less for the next character you play this turn. Vale. Vale, temen ikusi dezakegu cost curve. Vale. Orduan, zeroko ez da bat, bateko bost, vale, biko zazpi, o sea, claro, hau, claro. Iruko iru, lauko bat, ta seiko bat. Card types, characters ama iru, songs bi, eta items bi. Inkable cards, vale. Inkable cards, zen, claro, gogoratu behar da, denak ez diala, osea, inkak, inka, karta normalak dia, vale, baina, ez dia karta guztiak. Eta orduan, hemen jartzen du. Amazazpi karta ezberdin daude, eta osa, kabe, obviamente, irurogei dia, porque irurogei dia daudelako hainbat aldiz errepikatuak, vale? Baina, amazazpi karta dia denera, eta iru dia non inkable, eta amalau dia inkable, vale?